Aldezarra biziberritu eta gune erakargarri bihurtu nahian, Bermeoko aldezarreko edertze eta berreskurapen planaren barruan, Bermeoko udalak beste pauso bat emango du. Eta nekazari, Intxausti, Areilza eta Doniene kaletan berrikuntzak egin ondoren, oraingoan Nardistar Jon kalea berritzeko lanak egingo dira. Hain zuzen ere, irisgarritasuna hobetzeko, kalearen itxura berritzeko, gunearen garbiketa lanak errazteko eta honen bestez, herritarren bizikalitatea hobetzeko lanak burutuko dira. Nardistar Jon kalean ere, errepidea eta espaloia altuera edo maila berean jarriko dira, irisgarritasuna bermatzeko, gainera, euriurak hartzeko granitozko V formadun pieza berezia jarriko da. Horrez gain, alden neurrian zerbitzu sarea lurperatu ingo da. Batez ere, hornidura elektrikoaren, telekomunikazioaren eta argiteriaren sareak. Hala eta guztiz ere, kontutan hartu beharko da, toki bakoitzaren egitura fisikoa, azpiegiturak lurperatzeko aukerak aztertzerako orduan. Irisgarritasuna hobetzeko lanak hasi dira eta lan guztiak egiteko epea gutxi gora bera 3 hilabetekoa izatea aurreikusten da. Egin beharreko lanak 2 fasetan burutuko dira. Lehenengoan Goiko plazatik Aldatzeta kalerainoko tartea, bigarrenean Aldatzetatik Arresi kaleraino. Lanen ondorioz Nardistar Jon kalea trafikora itxi ingo da, lehenengo fasean Aldatzeta kaleraino bakarrik eta bigarren fasean kalea bere osotasunean. Modu honetara, lanok iraun bitartean Intxausti kaleko trafikoaren noranzkoa aldatu egingo da. Hondakinen bilketan ere aldaketak egingo dira, hala Nardistar Jon eta Intxausti kaletako edukiontzien ordez, erabiltzaileek Aranatar Sabinen enparantzakoak, Goiko plazakoak eta Arresi kalekoak erabili beharko dituzte lanak amaitu bitartean. Bermeoko udalak barkamena eskatu du lanok iraun bitartean sor daitezkeen eragozpenak direla eta.